Seguru nago zuen inguruan badela bizimodu honetan denetarik egin duen saltxero horietako bat. Denok daukagu bakarren bat inguruan. Jarraian, halako batekin egon behar dugu. Kepa Freire Mungiarrarekin. Honek ere denetarik egin du. Hainbat eta hainbat enpresa martxan jarri. Sukaldaria da. Asko eta asko bidaiatu du mundu zabalean zehar. Gauzak batu egiten ditu biltegi handi batean. Eta azken aldian, izokina ketu egiten du. Beraren ganagoaz, Lemoara. Kepa Freireri atea jo behar diogu. Bai. Kepa. Bai, abena. Bai, iriki atia favorez. Bai, ontsi. Venga, kontu batzuk esateko. Kepa. Hombre, Arrastio. zer moduz? Zelan? Ondo, Ondo? denbora honagaz. Arki. Bueno, ia. Hemen esan die izokinakin, salmoreakin eta galuziakin zerbait egiten zuela honenik zehazki ez dakiz zer. Zer da hemen egiten zuen? Hame egin du egaluzia eta izozkine keatu. Ikusiko duguan nola moztutzezun izokina edo galuzia oso Bai, hor dekot, ebaiku momentuen. Konforme, aurre. Bueno, ba mendeko zuen izozkina, keatute. Guzu probeu? Horrela gordinek? Bai, hauen jedau, keatute dau. Hau ja keatuta dago, ezta? Keatute dau, hau produktua keatute dau. Vale, hau egiten dena da, marinatu dakarri honean, oso-osoik. Ona egiten dago ez, marinatu, keatu, eta gero ziketan euki egun bet, eta gero ja listo dago. Eta gero moztutzeko eta saltzeko, ezta? Exactamente, saldu edo zerik edo moztute. Por ejemplo, moztu jenduzu. Bueno, Kepa, mozteko gauza importante bat, kutsilua iztu. Hau egon behar dugu, medikoen modun bizturia. Igual. Ondo zorroztuta, nola zorrozte dituzue? Arretiakin edo modu artesanuan edo nola? Hemen deku katxarrotxu bet, eta onera ikintezu onela. Eta kutsilua dekozu, honegaz be bardin bali. Hombre, hori dau preparote bateko baina. Inko zilik ez duke bai? Bai. Ni traketxa marra naiz, eskulanetan da horrela. Bai, ia bat horrela. Baina, bueno, probatu ingot, bai. Arte pixkatekin moztetan. Ia. Horrela, Bai. hau da, Ia, ondo ikusi mitxe kutsilua? Bai, edertu. baina horrela rebesez, ez da? Bai. Ia. Zerrata moduen. Eskapik entzu, ez da. Bisiritau. Bueno, hori induzu... Habloregi. Lodiegi. Horregak Nik- kutsilua eskozu. Eto, Jatetxea badekuzu. Nik ez den nahi, izokina izorratu, honen izangoa zu jarraitzia, bai, gu kontuk esateitu bitartean. Kepa, nondi egartze zue Normalmente, izokina? Noruega, Eskozia. Hau, Eskoziako da. Niri Eskoziak hau gehien gustatzen naz, ze urek garbia bat irez, eta hotzabak. Eskoziakoa, Bai, ze goiko Noruegako gulek geldiritauz. Honek pistifatoria espezialetan dain dauz. Da orduan Eskoziakoa daudena itxosoan, orduan arraineke movimentu deko gehiago. Saltzeko, hau dana bai, inbertsioa egin, lan egin da bar, geho, hau esan dugu, baina mingaina ere beharko da. Hori oso importantea da. Jaten moteko, zeu jakin berduzu jaten lehenengo. Zuk espadakizu jaten, ondo jaten, ezintzezu jentire ere gutzik jaten. Da nik esaten dut, produktuak horre platerak preparauten, ez, kuadruek hormarako, da janarie platererako. Janarie, ondo prepara, berda. Ahora, honek gero, hau lan brutu ikusten duzu, baina honek beran bierra entxe, platera luzidu lotzen. Orain izate bateako, hau, zakarra ikustea. Baina hori bat... Aragi puzka bat, bai. Baina hori bat emazu... Claro. Egaluzia, ez da? Egaluzia. Nun inoiz ikusi horako egaluzia. Zu probatu hau. Bermiotarrak esaten mundu hau da, mama. Nik oso izango nuke. Europa guztien guk ikendu bakarrik hau. Ez da biken inopere hau. Bueno, Kepa, egaluzia gordinik, ez da? Gordinik. Hau da, prozesu hasi aurretik, hau gordinik erosten dezue. Exacto. Me manipuleu eta gero hau preparo bitzen da. Erdibitungu. Ia, hemen prozesua da. Gordinik ekartzen da egaluzia, hau zabaldu, Zabaldu. eta hemen jungo da ketzeko makina, ez da? makinera. Ikustu zolango Solomon. Ikustia bakarrik posa ematen du. Zurize. Hori bardin, giatu egiten duzu. Kepa,
Egaluziak bakarrik egiten duzue lana, edo atun gorriak indaren? Atun gorriak iztu egiten, atun gorriak Kantabrikoen proiektu dago. Erke, bueno, hemen kontua da, hau, mirariak, milagro egiten dituen makinara. Makina, hemen sartu da, hor barruen dago, hor dekuzu makina martxan. Hori martxan dago, ezta? Hori martxan dago, bai, hori makina martxan dago, zerrin egaz. Hori da. Hor deko zerrin berez ize, pagoa, artea, segun zek guztu emon gurutzezun zuk produktuari zerrin ere bikin duzu. Azkenen, hau da, zerrautza. Zerrautza, baina naturela, Zerrautza. Por ejemplo, agazarrak etzekoak ez diri balizo. Zorrek tratamentu eta tekia. Antzematen da, segor klase den, antzema gozari, ezta? Bai, eta gero aroma gehiago emon guru betzezu bat hartzen zu, zagarra, edo naranjan horriek, edo limoianak, en fin, gero jokatu iten da, hor bakotxak zer gure deuen. Kultura hori baukau, ez da, arrainan kultura. Arrainen kultura dugu, baina arrainek benetako arraina. Osa, rodabailu, bizigu bada, bizigu, nik atu genuen bizigu bat egon zan de madre. Bai, zen muskoa? Zederiko, eta prezizioa merkero zinuen, merkabilon. Nun jantzen duen? Txokoan. Txokon? Zukindakoa? Ba. Nik horren zuke ementanen aurren apustu moko bat, eta barkatu arroketa, nik erretako baino bi esetz. Bueno, zuk ingo zuerreta eta nik ingot laban. Da bilbaina erara zengo. Bakizu dagoela berrezetat, bezugola bilbaina. Enekin? Da bezugola bilbaina hori prigidute botan zagan hori da salsa bilbaina. Bai? Bai. Nario ezu parrilla baino, laban erretazuk? Kontrolete mazu bai, patatak azpilen nintxe. Patatakin, Bai. Bueno, probatuko nuke nik guztua. Netzako, bire, hau izango pataren aurren, Bizkaian, parrillan, nahi olitu asko kinateatzea gauzak. Igual bai. Gipuzkoan, parrillan, hori joa, pasateaketaria olitua gutxi, eta hemen askotan, Bizkaian, olituetan igeri. Igaitita, la salsa bilbaina, hor ditau. Ikasteko jaioak izaki, pertsona bere zilborrera begira egoteak eraizten omen du, baita gastronomia kontuetan ere. Bilboko saltsa hori, probatuko du, ea Bilboko uraren osagarri moduan balio duen. Bueno, zuri bera utziko dut, egin basetan, Eke bai eta zuken basen. Ni nahiko traketza nahi. Basartzen gaztea zara eta ikesin berduzu. Oi. Oso garrantzitsua omen da. Bai, esate gune. Bueno. Hoi espertik ez den, gero belu ingo datzu. Hau jarrita da, Juan, azkeneko, prozesuan azkeneko fazia ez da? Bai. Azken aurrekoa. Azken aurrekoa. Juan, hau utzen, zein berda, enbasatu berda. Enbasatu. Venga, herria. Soinu asko ateatzen dugu. Oino entzuko zuzaratia eta plaf ingo dugu. Bueno, honi egite jo. Barruko dana guztu. Eta sakabo. Zekepa? Oino pixatu, taria emon, da etiketia emini. Etiketa jarri. Eta hona ez da? Eta hori jaten da hola ja, sartu hor, da supermerkatuko prepareute. Diseño elegante bat egin da bar. Diseño maravilla. Bueno, kepa? Zeuentzako etzien jan, gabonetako kongeleu. Etorri adine bagoaz. Vale. Eskerrik asko. Bueno. Aulaxe segi. Bardin. Olako zasunekin. Venga. Ara lagunak, gaur ere etorri adina banoa. Kepak eman dizkit primirako produktu batzuk. Eta baldakizu ezer egin behar dudan, gaur gauean. Maite ditudan lagunekin, hau jan. Bizitza laburra da. Eta oso garrantzitsua da momentunak, produktuonak eta konpainia honak ondo aukeratzea eta aprobetxatzea. Eta besteak, albo batera, ustea. Eta orain, ni banoa, gaur ere, berandu nabil da. Aio!